Inoiz erregistratutako temperatura beroenak gure planetan. Eta bien bitartean, gori-gori, Ollar borroka Espainian. Euskaldunak beste behin ere, erdigunean. Zer gertatuko ote da, datorren uztailaren 23an? Ikusteke, bien bitartean baina, une honetan, argi duguna, hurrengo geltokiak esperantza izan beharko duela. Tabernako goizaldeko aurrez aurreko gizonezkoen borrokaren itxura izan du bart gauean Sánchez eta Feijóo eta Sánchezen arteko norgehiagokak. Beste behin ere, euskaldunak baina, erdigunean zer ote dakar eskuin muturrak. Uno de mis trabajos a lo largo de mi vida política fue unir a todo lo que estaba a la izquierda de la derecha. Perdón, a la derecha de la izquierda. Unir todo lo que estaba a la derecha de la izquierda. Proposamen zehatz gutxi eskuin muturrak agerikoa da, baina azken urteetan giza eskubideen eta emakumeen eskubideen noranzkoan onartutako neurri, lege edo dena delakoa bertan bera geratzeko arrisku bizian daudela. Hauxe da Espainiako giroa eta argi Hego Euskal Herria bete-betean harrapatuko duela datorren uztailaren 23ak. Para Pedro Sánchez, proteger la democracia es que le voten los violadores, que le voten los golpistas, que le voten los ladrones, que le vote Chapote y que le vote Mohamed. Aipatu dizuegun bezalaxe, tabernako goizaldeko borrokaren itxura ere hartu du Sánchez eta Feijóoren eta Sánchezen arteko Ollar borrokak. Gizonen aurka, horixe ote da aurran dugun etorkizuna. Itxura honik ez du momentuz, hautagai bat ala beste, ez dakit banik zote diren biak kaskar, euskaldunontzat, emakumeontzat, anelindane. Analisi zorrotza egiteko tartea dugu hau. Hauteskunde kanpaina poroetatik ateratzen zegu, Twitterrean sartu ez da besterik, gainerako sare sozialetan ere alaxe, Iruñan ezik, Sanferminak direlako, baina tira. Sánchez Feijóo Sánchez, zenolako sensazioa duzu Espainiatik datorkigun giro honekin? Bueno, atzo gabean egon nintzen ikusten, zera, liskarra, hori etzalako debate bat izan, eta ikusten baino ez dinotxut egon nintzala, ze volumenak endu nion momentuan, hasi ziren haien artean, bata bestea zapaltzen hitz egiten zutenen, eta esan duen kenduko dut volumena, eta nik jarriko dieta hotxa. Orduan, superrondo pasatu nuen hori ikusten, zen ni Sánchezi jarratzen nion ahots bat, Feijóori beste bat, eta horrela debateak behintzat zentzua zeukan. Zegero irakurri doanaren arabera, hori izan zen, Feijóo gezurrak botatzen une oro, bestea zapaltzen, ondo esaten zenuen bezala, Ollar borroka bat. Nik Sanferminetan dauden guztiak, zelako inpidia diedan. Ezki hor daude, ez dira zertaz enteratzen, orain baten bat gau pasan egongo da, zoragarri, tio. Eski hori da. Azkenean, atzo hor ikusi genuena, gaur goizean debatitzeko gehiago emoten ari digu, baina eske desmobilizazio gutxa da. Zehari gara hitz egiten, ez dakit zertaz, benetan nik uste dut, ni atzinen ari bat, ahotsak jarriz, eta hori da niretzat egon zen debate bakarra.
Eztabaida horretan gainera, eskuin muturraren mehatxua argudiatzen du Sánchez jaunak, eta aldiz, Feijok terroristekin akordioak egin izana. Badirudi, Euskaldunak bertan segituko dugula, erdigunean, naiz eta alde egiteko gogoz izan, inoiz baina estuago heldu nahi gaituztela? Bai, nik uste dut dela arroio bat, ez dakit, vintage edo alako gauza zaharrak berriloren modan jartzearen movida bat, ez? Osea, eta ez dakitzen batetan aipatu zuten, Miguel Ángel Blanco ere aipatu izan zuten, osea, karo, nik 34 urte ditut, Laizter 35 beteko ditut, eta gitxi gora bera badakit zeri buruzari diren. Baina imaginazazue, 25 urteko pertsona gazte, baino heldu bat, debate hau ikusten, eta nor da zer, me suena baina ez da, osea, izan zen oso debate vintage bat, osea, nik uste dut asko hitz egiten da, eramaten duten arropari buruz eta ez dakit zer, nik uste dut eraman behar zutela bigotillo lapiz, eta ez dakit, eta pelo kardau edo lago gauzak, ze izan zen oso vintage, alere nik beti esaten dut, haien mobili buruz hitz egiten dute, Euskaldunak aipatzen gaituzte, baina oso modu kreatibo batean aipatzen gaituzte, baina azkenean gu emetik guztiz kanpo gaude. Hau da, telediarioan eguraldia moten dutenean bezalaxe, esate dutela, bueno, temperaturas extremas en todo el estado español, eta Euskal Herrian 19 grautan gaude, esate duzu, eske beste herri bat gara, eske beste movida bat gara, hor gaudela esaten dute, baina ez gaude hor. Eragin zuzena izango du edonola ere, datorren uztailaren 23an gertatuko den horrek guztiak. Azken urdotan, Twitter sare soziala gainera aipatu duzu, sutan, bizi-bizi gori-gori ikusi dugu, baten bati irakurri digu baita ere, Pilar Manjón, garai bateko Madrilgo tren geltokiko atentatuko biktimen ordezkariari emandako egur berbera eman diotela azken orduotan Consuelo Ordóñezi. Besteak beste, txapoteren erabilpen horren arira, eskuinaren eslogan bilakatu delako, baita Iruñeko zezen plazan ere. Zer nolako sormen arriskutsu izan dezake eskuin muturrak guzti honekin? Bueno, hasteko badago haien arteko normalizazioa eta batez ere lotxa galtzen ari direla, beldur galtzen ari direlako. Osea, batetik esaten digute ezin garela haien provokazioetan erori, baina ez dut uste provokazioak direnik baizik eta erasoak. Eta erasoen aurrean, gure burua babestu behar izango dugu, eta hori ez da provokazioetan erortzea, baizik eta autodefentsa egitea, ez? Eta askotan hori esaten digute, bueno, haiek nahi dutena hori da, ez? Guk haien provokazioetan erortzea zen modu horretan, haien burua biktimizatzen jarraituko dute, bueno, eta argi eta garbi ikusten dugu, haien burua berdin biktimizatzen jarraitzen dutela, naiz eta inolako kontraerasorik ez jaso haien ofentsiba guzti hauek, ez? Adibidez, ondo esaten zenuen bezalaxe, Feijok etaren kontua behin eta berriro aipatzen zuen eta gaur egun existituko bazan moduan eta ez da existitzen, osea, ez dakit direla zenbat urte desegin zela, 10 bat urte ez desegin zela eta alere erabiltzen dute berdin zaie, orduan gauza hauekin antzekoa, ez? Haiek ez daukaten lotxarik, lelo hori oihukatzen dabiltza, txapote aipatzen duten lelo hori oihukatzen dabiltza, lotxa guztiz eta beldurra guztiz galdu dutelako eta beldurra guztiz galdu dute, esaten digutelako ezin garela haien provokazioetan erori, baina eske ez dira provokazioak. Eta nik guzti honekin, esan dudan azkeneko gauza da, nik txapote aipatzen dut nire bakarrizketa bat, ez? Txiste bat dauka txapoterekin eta askotan deitu didate arreta hori aipatzeagatik eta eta biktimak eta ez dakit zer. Claro, asuntoa da, haiek bai, ez? Haiek txisteak egin ditzaketen nahi duten guztiarekin, haien biktimen erabilpena zilegia da beti, baina guk ordea ezin dugu, ez dakit gure historian gertatu den pertsoneiekin txisterik egin, ez da aipatu ere. Haiek eskubide osoa daukate. Ezin dute eskubiderik izan, eta ezin dira lasai eta lotxarik gabe kaletik iriki. Jazta. Akaso batzuk izaten segitzen dutelako gorri separatistak eta beste aldiz kolpista. Tira, hori edonola ere, uztailaren 23an hein batean argitzen hasiko da, onerako, kaskarrerako edo oso txarrerako.
zoritzarrez beste behin ere, eta kasi urtero deialdi hau egin behar da, ustailaren 8an egondako eraso sexual batengatik, baina horretaz gain ere esatea eta salatzea ere horren beste eraso egon direla, 20 bat baino gehiago ja bosgarren egun honetan, ez? Eta hori da, gure nahia da salatzea alde batetik eraso sexual hori, baina baitere beste guztiak ere, batez ere azken urteekin konparatuta eta kontutan eukiz jaiaren zein momentuan gauden, asko gehitu direlako intentsitate bazuko eraso sexista hori. Eskuin muturra, eskuina misoginiaren gainean eraikitako ideologia dela zinuka eta kontrakoa diona gezurretan ari da. Egunotan ere, kanpaina estatal horrekin lotuta, hainbat adierazpen arriskutsu ikusi edo entzun ahal izan ditugu, eta orain arte, erabat onartutako indarkeria matxistari dagokion erantzun publikoa, instituzionala eta soziala zalantzan jartzen ari da. Gatozen Sanferminetara, zoritxarrez, beste urte batez, naiz eta lan eskerrega egiten ari den, bai prebentziori dagokionean eta bai hartatzeari dagokionean ere, eraso hainbaten salaketa izan dugu. Zer demontre pasatzen da? Posible alda, emakumeok erasorik jasango ez dugun ingurune bat benetan ere ikitzea, ze hau ez da festa giroari lotutako zerbait soilik, baizik eta hau egunerokoaren luzapen bat, ez da, Ane? Bai, hala da, azkenean jai baten eta San Ferminak bezalako jai baten emoten dena da masifikazio handi bat, alkohola, festa ezakitzer, baina egiatan gertatzen dena da patriarkatua hor dagoela. Gure bizitzako eremu guztietan bezalaxe. Orduan, patriarkatuarekin bukatzen ez dugun bitartean, ez da egongo jai giro segururik, lan giro segururik, etxeko giro segururik ez da ere. Askotan jaiei buruz hitz egiten dugu, eta hitz egin behar dugu, eta oso garrantzitsua da halako giro masifikatuetan, ez dakit, alako prebentzio lanak egitea, eta prebentzio lanak soilik ez, baizik eta bebai, ze askotan esaten da, ez? Kontuz ibili izakizzer ze hostia, ez? Kontuz ibili zaitez zu erasotzaile. Zure zetik ibiliko gara, eta erasotzaileari esan behar zaio, eta mutilei esan behar zaile erasorik ez egitea, hori da benetan egin behar duguna, ez? Baina askotan puntua jartzen dugu jaietan eta oso ondo dago jartzea, baina ez dezagun sekularea ahaztu, abusu sexual gehienak eta eraso sexual gehienak eta emakumeok jasotzen ditugu eraso gehienak gure etxeetan gertatzen direla. Gure etxeak, jaiak, baina toki inseguruagoak eta arriskutsuagoak dira. Gezurra badirudi ere, baina estatistikoki horrela da, baina askotan jaiei buruz eta bakarrik ibiltzeari buruz eta kalera irtetzeari buruz asko hitz egiten digute. Eta horren atzean ere bai nolabaiteko kontrola egon daiteke. Iaz oso argi ikusi izan genuen ziztaden kontuarekin, azkenean asko susmatzen genuen bezala ziztaden kontua bulo moduko bat zen, eta zen emakumeak kontrolatzeko, beldurraren bitartez kontrolatzeko bulo bat, eta ikara sortzeko movida bat, eta jaietan antzekoa gertatzen da. Asuntoa da, puntua jartzen dugula oso momentu konkretuetan, baina ez gara konturatzen ez direla momentu konkretuak, ez direla toki konkretuak, dela patriarkatua, dela sistema oso bat, eta sistema hori ere bai batzutan emakume hori gezurrak esaten dizkigu esanez toki zehatz batzuk inseguruagoak direla beste batzuk baino. Puntua jaietan jarri behar dugu, noski, baina etxeetan ere bai, azkenean ez dira etxeak arazoa, ez dira jaiak arazoa, ez dira kaleak arazoa, arazoa patriarkatua da. Edo nola ere, azken garaiotan jarrera aldaketa bat ere antzematen da, mugimendu feministako kolektibo hainbatek autodefentsarako mekanismoak aktibatzeko erabakia eta asmo irmoa erakutsi dutelako. Akaso baita festa inguruan ere, atxilotutako ustezko erasotzailei urruntzea agindua jarri dizkietelako besteak beste. Akaso erasotzailean arreta gehiago jarri beharko litzateke eta zaintza berezia auzipetu edo erasoa egotzita hartatutako gizonezko hauengan, ez hainbeste erasoa jasan duen emakumearengan. Horrek rolak aldatzeko balioko aldiguke eta akaso baten batzurengan birritan pentsatzeko eragina izan?
Zalantzarik gabe, askotan txosnetan eta gabiltzanean alako kuinak entzuten ditugu eta kuina hauetan basaten da erasoa jaso duten emakumeei lagunduko ditugula eta hori oso ondo dago, azkenean eraso bat jasotzen duzunean babesa sentitzea eta babesa izatea oso garrantzitsua da, baina oso gitxitan egoten dira kuina horiek erasotzaileei edo erasotzaileak izan daitezkenei zuzenduetak, ez? Askotan esaten da erasotzaile kontu zibili ezakitzea eta emoten da erasotzailea ente abstrakto bat dela ez, erasotzailea zure laguna izan daiteke, eta askotan zure laguna da, zure kuadrillako bat da, zure neba, zure mutil laguna, akaso ere bai izan daiteke. Orduan ikusten bezu horiek aldatzen ari direla zorionez, eta kuina hauek ere aldatzen ari dira, erasotzaile izan daitezkenei zuzentzen zaile kuina guzti hauek eta mezu guzti hauek, eta hori oso garrantzitsua da. Eta, beti izan dugu horrez, lelo hori, beldurra bandoz aldatuko da, el miedo va a cambiar de bando. Oso ondo dago, baina gauza horiek praktikan jarri behar dira. Ze askotan, eta nik nire burua egora horietan ikusi izan dut, ez? Beldurra bandoz aldatzen saiatu naizenean, askok oinak geldiarazi dizkidatela. Eta, lelo horiek oihukatzen baldin baditugu benetan praktikan jartzeko dira. Eta zorionez ikusten ari gara, gauza hauek praktikan jartzen ari garela. Horregatik esaten dut, emakume bat autodefentsa egiten ari dela ikusten baldin badugu, ez zaitez sekula ere erasotzailea eta emakumearen artean jarri. Baizik eta emakumeari babesa erakutsi, soilik bere alboan jarriz, edo inkluso lagunduz erasotzaileari pare bat oski emonez. Hori egin behar duguna. Eske bestela ez dugu sekula ere honekin bukatuko, bestela gu biktimak izaten jarraituko gara, eta haiek erasotzaileak izaten jarraituko dute, eta ez rolak guztiz aldatu behar dira, haiek izan behar dira biktimak. Gauza konela, aipamena baita ere akaso, gune edo festa inguru edo toki jakin batzutako erasoen berri errezago izaten dugula. Besteak beste, San Ferminetan, azken urteetan egindako lan eskergarri esker, puntu moreak eta hartatzeko protokolo ezberdinak datu oso zehatzak izaten direla. Aldiz, BBK Live bezalako festivalen inguruan daturik ez da izaten, behintzat guk ez dugu jaso. Emaia zutarte bat, bai, barra libre emango dizutane, goazen seidan. Egunotan, kolpez kolpeko lankidek BBK Liveen jasotakoa ikustera. Sábado noche 19:80, tengo bebida fría en la nevera, luces neón por toda la escalera, toque de glitter, chupito de absenta y me pongo pibón. Pues ya esta noche pasa algo entre tú y yo, gotas de Dolce pa' que huela mejor y se va calentando el ambiente. Yo te busco entre toda esta gente, dime dónde está tu boquita de fresa, mi mojito de menta. Las cosas bonitas al final se encuentran, dos trocitos de fruta, si quieren se disfrutan. Te invito a mi fiesta, en mi casa a la 1, noche ochentera, toda la noche entera. Hay una cola que te da, pero ven con quien quieras. Noche ochentera, toda la noche entera. Cógeme la cartera, que bailamos la lenta, tú y yo la noche entera. Era, como una noche ochentera. Era, la noche entera. Era, como una noche ochentera. Era, Ikusi ditugu, irudiak, kobeta guai ere esan genezak ez da, ari naiz zu pixka bat berotzen, ze badakit honi buruz gustora emango duzula zure iritzia, zegia da, halako jaialdiek musika eta kultura eskaintza zabala eskaintzen dutela, eta askorentzat gogoko badirela, ez dira merkeak, hori ere aitortzekoa da, eta egin handi batean gentrifikazioarekin ere harremana izaten dute. Tira, Jin eta Jan baditu bi alde horiek, egon altzara, egunotan, BBK Liveen. Ez nizno sekular egon BBK Liveen, inoiz ere. Pensaiatu nintzen baia saltatzen,
baina ezin izan nuen, eta bueno, lagun batek behin bai saltatu zuen, harrapatu zuen horko segurata bat, eta jipoitu zuen seguratak nire laguna, beraz, ez naiz berrero ere saiatuko. Bueno, bai, noski, eskaintza musikal eskerga emoten dute alako festivalek, baina bueno, lehen eskaintza musikal hau jai herrikoietan geneukan. Baina, claro, hori Italia hauek entzuteko ordaindu behar duzu. Eta asko ordaindu behar duzu, gainera ondo esaten zenuen bezala, ez dira bat ere merkeak, ez? Eta, bueno, halako jaialdiak oso toki inaksesibleak dira, oso toki ez egokiak dira, arazo ezakite mugitzeko arazoak dituzten pertsonentzat, halako gauza askorentzat, baina eske ez dira bat ere toki seguruak emakumeontzat, ez dira bat ere toki seguruak pertsona prekarizatuentzat, bai asko ordaindu behar duzulako batetik edo bestetik guztiz esplotatzen zaituztelako, eta beno, gainera eske gauza hauek gertatzen dira, zoin gara ez asko nintzen eztabaida moduko baten, eta aipatzen zuten bueno, claro, igual eztabaida aipatzen antolatzen zutenak bai ziren lasturrekoak, orduan zerikusia bat zeukan horrekin, baina esaten zuten begira zelan handia egiten ari garen alako tokietan emakumeek ikusgarritasun handia izan dezaten eta nik esan sentitzen dut, baina ez, alako jaialdiak oinarritzen dira esplotazioan beti esplotatuenak emakumeak izaten gara, eta ja razializatuak baldin bagara are gehiago eta eta gainera eske hau sortzen da enpresa pribatu batetik. Ordea jai herrikoietan kolektibo sortzen ditu jai herrikoiak eta kolektibo hauetan kolektibo feministak egoten dira edo feministak berez ez badira ere feminismoa jorratzen duten kolektiboek antolatzen dituzte jai herrikoiak, ez? Eta oraindik ere asko hobetzeko badute ere asko hobetzeko dagoelako zalantzarik gabe. Jai herrikoi feministak izaten saiatzen gara edo behintzat horrela sortzen dira, ez? Eta ordea beste toki hauek enpresa pribatuek sortzen dute eta beti irudi hori emon behar dute, irudi guai hori emon behar dute eta segatik ez dakigu zer nolako zenbat eraso sexista egon diren, baina zalantzarik gabe estatistikoki bat baino gehiago egon dela zin da bizut. Así que toki horiek ez dira toki seguruak, baina ez ditugu toki seguruak bilakatu behar. Toki horiekin egin behar duguna da, toki horiek suntxitu. Bueno, Kobetamendi bera ez dugu suntsituko, baina akaso ez, hor antolatutako jaialdi edo jaialdi eredu horiek. Hane, agurtu horretik, beraz, alternatibarik bada, alternatiba gertukorik, ikusten entzuten gaituen horri, proposamenen bat, Bizkaia Bilbo handi horretatik, San Ferminek, oraindik ez, baina amaiera izango dute, eta ondoren zer? Bueno, ni orain nagoia burua jarreta daukat Bilboko aste nagusian, gaur bertan igoko naiz Carmela Gaztetxera panelak pintatzera, beraz ja gure txosna behintzat eta beste txosna batzuk ere bai badakit, ari direla ja dekorazioa prestatzen, baina tartean beste herri askotako jaiak daude, ni eske oso bilbotarra naiz eta bilbotarrak badakizun darakoak garen, soilik gure hiriari buruz hitz egiten dugula. Baina badakit beste herriko jai pila bat daudela, gaztetxeek antolatutako kontzertu asko daudela ere bai, eta bertara batera animatzen zaituzten, eta beste Bilboko jaietan ikusko gara, zalantzari gabe. Ani Lindane, eskerrik asko, datorren astera arte. Gustu bat. Por mucho que la tape con Burberry no se va, el sol no brilla tanto como brilla mi mamá. Mamá guapa, te amo, te amo. Tantas tierras en el mundo, cuántos mares por nacer. Aktualitate gai hauei buruz abestu eta kantatu du urte luzez Manu Txaok eta alaxe egin du baita asteburu honetan Arrasaten ere. Izan ere, argi geratu da beste behin ere, eguneroko gatazka sozialak eta jendartearen beharrak ez daudela inondik inora kulturatik bereizita. Segidan beraz, 2005 lagunen aurrean Arrasaten asteburu honetan entzun ahal izan dugun Manu Txao.
se escucha. Lai, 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 la, la. Lai, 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 la, la. Tanta luz en el hogar, tantas risas por llorar, tantos miedos en la noche, cuántos barcos por quemar, y dice, tantos bares en el mundo, es una, tantos vasos por caer, y aquí sigo sin saber la que algún día va a caer. Repito, la que algún día va a caer. Cantamos de nuevo. Lai, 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 la, la. Más fuerte. Lai, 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 la, la. Lai, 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 la, la. Lai, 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 la, la. Tanto pueblo hay en el paro. Y dice, tanta gente salió a hablar, tanto ruido en mi cabeza, tanta paz por encontrar. Y dice, todo el mundo sin saber la que algún día va a caer. Todo el mundo sin saber la que algún día va a caer. Cantamos otra. Lai, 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 la, la. Más fuerte otra. Lai, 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 la, la. Más fuerte. Badakizue baina Manu Txaonon, Fermin Muguruza ere han, bereziki Euskal Herrian izan da. Tira, asteburu honetan Mondran Roll ere izan dugu, eta irudi benetan ikusgarriak, talde bikainak, giro ezin hobea, eta izue, San Ferminez haratago ere Euskal Herriak bizi-bizirik segitzen du, eta izue, kulturari gabe, ez dago jendarterik, ez dago jendarte osasunik, beraz, irudi horrekin utzeko zaituztegu badakizue. Gu baina hemen izango gaituzuela, egunero zintzo iluntzean, 11 telebistan edota kolpez kolperen, sare sozialetan, 24 orduz, nahi eran, eskerrik asko, beste bain ere, hor bestaldan izateagatik. Muxo bat.